2023ko maiatzeko udal hauteskundeek ate bat ireki zioten ezkerraldearen ikuskera berri bati. Ezinaren eskema klasikoa hausteko itxaropenari eta aro berri bat irudikatzeko aukerari. Con el viento más favorable, Euskal Herria Bildu ha trabajado durante estos 2 años de legislatura en Sestao, Barakaldo, Portugalete y Santurtzi. Y lo ha hecho con fuerza, con ganas y esperanza. Gaitasuna erakutsi diogu proposamenean. Eskuzabaltasuna akordioetara heltzeko zintzotasunean eta zorroztasuna egunerokoan. El fortalecimiento de Euskal Herria Bildu no es la única realidad que hemos vivido en Ezkerraldea, porque ya sea en solitario o gobernando juntos, está quedando en evidencia el agotamiento del modelo del PNV y del PSE. Abramos de par en par un nuevo ciclo liderado por Euskal Herria Bildu. Traigamos a nuestros municipios una forma de hacer política cercana, popular y transformadora. Gainditu ditzagun molde zaharrak eta ireki dezagun etorkizun bateratu eta oparoa ordezkatzen dugun alternatiba naturalaren eskutik. Maiatzaren 31ean, 12:30 Sestako Konde Balmasedako plazan egingo dugun ekitaldi mugarri garrantzitsua finkatuko dugu norabide horretan.